Legebiltzarreko honen arrazoia bada aurreratzea kuko datorren urtean gurekin ez dela egongo. Astelehenean elkarrizketa bat egin nuen, horren arabera, eta bien artean erabaki genuen honena zela aurreratzea. Hortik aparte, nik eskertu nahi nuke kukok 7 urtetan zehar eukidaben konportamendua. Kasualidadez, 7 urte egin zuen jokalari bezala, eta 7 urte egin ditu entrenatzaile moduan. Eta, uste dut, generalean, bai jokalari moduan, eta bai entrenatzaile moduan, bere jarrera oso lotuta egon dela atletiren balorei eta atletin behar duen konportamenduei. Hemendik aurrera, gero aldirik eta honena opa nahi diogu, eta badakigu atletizale bat eukiko dugula futbol munduan, eta noktaki gero aldian beste atletikan berriro parte izateko posibilitatean eukiko dituen edo ez.